Oarsoaldeaz hitz egingo dut apur bat, badakidalako urte askotan ahaztua izan den eskualde bat dela. Sarritan esan izan duzu zuek ere abandonatuak sentitu zaretela. Eta arrazoirik etzaizue falta. Gure konpromisoa eskualde honekin argia da, zuen aurrean konpromisoa hartzen dugu. Borondate faltagatik, Eusko Jaurlaritzatik edo Espainiako gobernutik, eskualde honentzat prestatu, baina garatu ez diren plangintza guztiak aurrera ateratzea. Eta horretarako Euskal Herria Bilduk konpromisoa hartzen du, urrengo lau urtetan 100 milioi euroko inbertsioa egiteko Pasaiako badian eta baita bertan dauden udalerri guztietan. Eta jendartearen bizitza mailaren desberdintasunak murrizteko kalitatezko enplegu segurua behar dugu. Jende asko hiltzen da lanean Euskal Herrian, jende gehiegi hiltzen da eta gutxitan esaten dugu hori. Ongi ordaindutako enplegua behar balin badegu, hau da, bizitzeko lain emango diguna, ongi bizitzeko lain emango diguna. Izan ere desberdintasun handiak baitaude gizarte honetan, batzuk asko dute eta beste batzuk oso gutxi. Eta Gipuzkoan gainera batzuk milaka asko batzuk pobreziaren marran daude. Beraz, urratsak eman behar ditugu Euskal Herria murrizketarik gabeko lurralde bat izan dadin eta guztiok ongi normal bizitzeko lain izan dezagun eta gure lanak bizitzeko lain balio dezan.